Bueno, arratsaldeon, pixkanaka hasiera emango diogu, gaurko solastu egu saio honi. Ongi etorri denoi, etxetik jarraitzen ari zaretenoi. Seguruen jakingo duzue, baina bueno, solastu egu ziklo hau, ueuren 50. Urte urrenarekin hasi zen, eta gerora ere, ba, ondo funtzionatu zuenez, erabaki zen aurrera egitea, eta hemen antolatzen ditugu, ba, mahai inguru virtualak edo, ueurentzat estrategikoak diren gaien inguruan. Eta gaurkoan arituko gara humanitate digitalen inguruan. Jakin dezazuen bakarrik, ohar txiki bat, saioa grabatu egingo da, eta gero saioan sarean jarriko da, eskuragarri. Duen, bueno, gehienok entzule gisa bakarrik sartu zarete, baina jakin dezazuen. Bale? Eta beste gauza bat, hor txat publiko bat ere badago, bat ematek zerbait idatzi nahi baldin badu edo, ba, horretarako aukera ere baduzu eta saiatuko gara adi xamar egoten eta horri ere kasu egiten tarteka. Bueno, orduan, behin hori esan da, gaurko solaskide gonbidatuak aurkeztuko dizkizuet, hiru dauzkagu, batetik Xabier Landabidea, arratsaldeon, Xabi. Barkatu, eh? Ez que botoiek imorroka nengoen, arratsaldeon osoa. Bueno, Xabi komunikazio zientzietan doktorea da, Deustuko Unibertsitatean egiten du lan, irakasle, eta ueuri dagokionez talde eragileko kidea da, komunikazio saileko kidea, eta HD-gunearen edo Humanitate Digitalen ikerketagunearen koordinatzailea ere bai. Horrek ez du esan nahi, gaiari buruz asko dakidanik, baina bai. Baina badatik. Bueno, oso ondo. Bueno, gure bigarren solaskidea, Make Irigoien. Arratsaldeon, Make. Arratsaldeon. Kermila. Vale. Make bigarren hezkuntzako latineko eta grekoko irakaslea da. Dinamizatzaile digital gisa lanean aritua, kompetentzia digitaletan eta ikateetan aritua eta aditua, biak. Eta ikasketa feministetan eta ezkidetzan ere baduzu prestakuntza eta eskarmentua, alderdi askotatik, heltzen dio gaiari. Eta ueuri dagokionez, bi graduondoko egin ditu gurekin, batetik ezikate, eta bestetik humanitate digitalen graduondoko, hain zuzen ere, orain dela, bueno, lehenengo edizioan. Aski gustara gainera, ze suertea izan du da. Botik, hori entzuten bai. Zuzik. Bueno, eta azkenik, baina ez azken, Mari Jebi da guren, lankidea, ongi etorri. Kaixo. Bueno, Marije biblioteconomian eta dokumentazioan diplomatua da, liburutegietan, artxiboetan eta hainbat dokumentazio lanetan aritua, eta gaur egun UEUko dokumentalista da, eta ba, besteak beste bere lanen artean Inguma datu basea eta Tesiker datu basea elikatzeaz eta arduratzen da. Eta Marijek ere Humanitate Digitalen gradu ondokoa egin zuen lehenengo edizioan. Ongi etorri, Marije. Bueno, ba, ongi iruditzen bazaizue, hasiko naiz pixkanaka galderak botatzen, nik badauzkat hemen galdera batzuk prest, baina zuek beste zerbait bururatzen baldin bazaizue momenturen batean edo bota lasai, eta urrenkera ere ba, apuntatuta daukat, baina momenturen batean elkarri hitz hartu nahi baldin badiozue edo elkarri ekarpenen bat egin edo lasai, bale, hau gona, solasaldi informal txamar bat da, beraz, bota lasai, ikusten duzuen. Orduan, hasteko, Xabi, zurekin hasiko gara, entzuleak gaian kokatzeko, ze humanitate digitalen gaia hain da zabala, eta bai, bueno, izenak berak ere zerbait iradokitzen du, baina behar bada ez dago ainargi zer den. Orduan, zer esango zenuke, zer diren, nondik gatozen humanitate digitalak, definizio txikiren bat, edo kokapen bat? Bai, bueno, berez, humanitate digital esaten dugunean, berez ari gara intersekzio batetaz, gain jartze batetaz. Batetik daude humanitateak deitu ditugun horiek, eta humanitateak jaio ziren divinitatearen kontra, oza, apur bat, divinoa etzen hori, humanoa zena, hori makek nire baino eskoso beto kontrolatzen du, baina, bueno, azkenean badaude jakintza esparru batzuk, nolabait, gizakion kulturarekin eta gizartekin lotuta dauden ikasketak deitzen ditugunak, ba, historia, filosofia, sinema, argazkilaritza, antzerkia, musika, literatura, filosofia,
Hori dago alde batetik. Eta bestetik daude, zuko zondo kontrolatzen dituzun, zua, ba, komputazioaren zientziak, ez da? Eta hor sartzen dira, ba, teknologia digitalak. Orduan, bi hau ekartzen baditugu batera, ba, hor zehar eremu bat edo zehar lerro batzu sortzen dira, eta, bueno, ba, gain jartze problematiko eta gain jartze aberats eta mankor horri deitu diogu humanitate digitalak. Eta, bueno, gero hitz egingo dugu horrek errekorridoa duen edo ez, baina, bai egia da, ukinduela nolabaiteko moda bat edo puntxa handia lortu den termino bat dela eta mundu osoan ikusi dugu unibertsitateek ba, hartu dutela erronka bezala humanitate digitalen gaia. Aber, nire ustez, esparru akademiko bezala baditu ezaugarri batzuk igual interesgarriak direnak edo bereziki diferenteak egiten dutenak. Batetik dago disiplina artekotasuna, humanitate digitalek hasieratik bezalkatzen dute disiplina bakarretik ez digula ematen, gauzak aztertzeko, eta bueno, ba, horre nahazten dira eta elkar gurutzatzen dira disiplinak eta tradizioak eta metodoak eta tresnak eta perspektibak. Bestetik egon goritzateke kritikotasun bat, ez da bakarrik esatea gauzak egin ditzakegu ordenagailuekin, baita interrogatzea horrek ze goretan usten gaituen, eta badago norabeteko refleksibitate bat. Ez, humanitate digitaletara dedikatzen den jendeak pentsatzen du eta pentsatzen, sentitzen eta gertatzen zaionaren inguruko norabeteko bueno, zirkuituan sartzen da, ez? Eta horren ikustu dut, interesgarri bihurtzen duela esparru hau. Orduan, kontua ez da horren beste zer egin dezakegun ordenagailuekin, Biblia edo Tora edo Eraztunen Jauna aztertzeko okerak ematen dizkigu, zenbaten dizkigu, eta badakigu baietz, baizik eta zertarako eta zergaitik galdetzea, ez? Eta orduan, nik uste dut, eta amaitzeko, ez? Osa, nik uste dut denodoko gune esperientzia dela konputazioak eta teknologia digitalek guztiz saturatu dutela gure gizartea, bai gure uneroko jarduera, bai gure lan esparruak, eta neurri batean dena transformatu dute, edo ez dute zer aldatu, ez? Biak batera, igual esan dezakegu, ez? Baina bai planteatu genezake behar badaz, jada ez dagoela, digitala ez den humanitate ikasketarik. Osa, gaur egun latin ikastera baldin mazua, seguramente konputazioarekin izango duzu harremanen bat, kasi fijo, ez? Ez dut imaginatzen zegoetan. Kontua da, nire ustez, humanitate digitalek propio planteatzen dutela, gai jartze horrek zer esan nahi duen, eta igual bi norantzatan, ez? Ez da bakarrik, konputazioak zeukerak ematen dizkigun humanitateetako gaiak aztertzeko, baitare alderantziz, ze galdera zabaltzen dizkigu, zaizkigu, zabaldu ditzakegu humanitateen tradizioetatik, teknologia eta hauen erabilerak pentsatzeko. Orduan guzti hori hartuta, ba, nik uste dut humanitate digitalak uaurentzat eta Euskal Herriantzat ba, badirela gai importante bat, mehagun azera zango dizu handik. Make Marisa, ez dakit zuek zerbait gehitu nahi duzuen? Hasiko nahi di. Bai, erabat ados Xabirekin, ez? Neretako humanitate digitalak binomio hori topatzea izan zen, pues, hainbat urtetan bizitako ibilbi baten nolabaiteko borobiltzea, ez? Esan nahi dut. Ni filologia klasikoa ikasi nuenean, akitu nitu nire ikasketak ordenagailu bat ere ikusi gabe. Bueno, horrek ematen dizu adinaren referentzia bat, ez? Halo, handi denbora batera hartu ziren ordenagailuak eta lehenbiziko pausa zen ordenagailua internetik gabe. Bueno, hau guztia pixka bat jarraguiek esaten zora, ez? Hitz egiten dugunean kontestualizatzeak ze ikuspegi aberatsa ematen duen. Claro, nire kasuan, zuzenean lotzea, momentu batean latinez eta greko zeuden korpus hoiek eskura izatea izan zen sekulako abantaila bat eta irabazi bat. Hortik iritsi nitzeni digital horretara, ez? Eta hori ezin daukatu. Eta ordura arte zena fisikoa ezaguta zegoena liburutegietan hori gainditzea aurrera pauso handia. Gero internet etorri zenean hasi ziren, Xabik esan duena, edatzen gure bizi eremua digitalera llegatzen. Eta horrere irabaziak ere etorri ziren, ez? Momentu batean, konektatzea beste jende batekin, bueno, etera arautik disidentia galenok ere, pentsa zer izan zen hori dela 30 urte internetzat konektatzeko bideoiek aprobetsatzea zerrikitu horiek. Eta aldi berean, bidea eginez bezala, agertzen ari ziren beste argilun horietan kontra esan horiek, ez? Aipatu dituzuna, bai eta ez eta bai, eta hor agertzen zira eta ikusten zenituen arrakala batzuk, adin arrakala, irismen arrakala, eta gauzak komplejitzatu behar hori, ez? Bueno, hor, humanitate digitalen etako hasieran zen krask egiten zuen binomio bat. Zerbait arraro ez, ez nola da posible humanitatea digitala lotzea, baina gero, Xabik esan dela, ulertzen duzunean zubi egiten dutela eta joan etorrian elkarrekin solastean ari direnean hor irikitzen dela mundu oso bat
ederra izatzen, ez? Orduan, ekarpenak bai digitalak humanitatei, hizkuntzei, gizarte zientziei, baino alderantiz ere, bestaldetik, digitala bera, ikerketa esparru bihurtzea, bueno, ederra da, nahi baldin badugu, klabe, bide, eszenario berriak mundu berri baten dako, ez? Mundu atseginagoa, bidezkoa bat, sortu nahi baldin badugu, ez? Orduan, niretako, nik hor gokatzen dut, niretako zer izan den humanitate digital zabal eta batzutan definitia zaila den horren aurkikuntza. Jo, ze laburpen ona. Itzela, hori zer esaldik, bueno, ni neure aldetik, ditzako humanitate digitalak, ez dut esango esala berria, ni nator humanitaten aldetik, ni gizarte zientzietatik nator, eta guretzako dokumentalistontzako digitalidadien ibiltzie ba, berezkoa zan, ez? Naturalki doien gauze bat da orduen. Niri humanitate digitalatan hasi dintzen nien, berez oso deigarria izetan humanitateatik zelan aztertu zan arlo kritikoa ez, zelan afektaten dozko eta zelan lan duleik edo guau danontzako egokizia izan da izan ez da. Horre, hori izan zan igual niri momentu arreten zan, ostras, guk erabilin jogu, aurrera jogu, beragaz da, ba, bueno, landu dugu eta luzo barri zek erabili dugu ze dokumentalistuntzako teknologizetatik, baina kritikotasun hori igual ez dugu gehiegi landu, ez? Bai, igual erabiltzailea, bueno, ba, horti, baina ikuspegi kritiko hori nor horretatik teknologizek zeitzen dozkun horretara niri hor buelta baten bondoztan apur bete eta oso interesgarrien jatan. Eskerrik asko. Ondo, orduan, orain pixkat kokatuta, igual saiatuko gara alorrez alor adibide konkretuagoak ematen, edo igual ikuspegia pixkat alorka gehiago desberdintzen. Make, zu hasteko, zu hezkuntzaren alorretik zatoz, ez dakit, nola laburbilduko zenituzke, lehen egin duzu laburpelu orokor bat, baina igual zehazki hezkuntzan ikateek, pixkat digitalizazio, makrodigitalizazio horrek, ze aldaketa eragin dituzten, eta ez dakitola adibide konkretua horik edo eman dezakezu? Labor biltzea zaila da, ez? Batzuta baina, bueno, nik labor bildituko nekretzen ez, estatuzko hori irauli egin dela. Azken mendeetantik zetorren inertzia hori, nolabait esateko irakaslea zen ezagutzaren jabe eta horren transmisorea ikaslea zen horren hartzaile eta hor gelditzen zen edo pixka bat aratago joan, eskolak edo akademia zen ezagutza horren gordailu bakarra eta rekonozitzen zituen ezagutza batzuk zehazki teknologia iritsi da eta hori irauli egin du. Alde batetik pareta gautzi dutelako puskatu ditu. Espazio denbora desegin da eta ja ezagutza ez dago bakarrik espazio bati eta denbora bati eta persona bati lotuta. Ezagutza hori talabur du zazpigunez hor duzu eskuragarri. Ez ezagutza guztia zeken hor dago kritika alderdi hori, ez? Baino lehenago errekonzitua zegoen ezagutza hori, eta gehiago, ja baduzu eskuar nahi eran. Orduan horrek irauli du eskola edo hezkuntza formalean zegoen rola. Eta nik uste dut hezkuntza sistema oraindik ari dela hori barneratzen eta hor birkokatzen. Horrez gain, zer gehiago? Agentzia, nolabaiteko gaitasuna, edozein personarena, gauzak bai hartzeko edo kontsumitzeko, baina bai sortzeko, izugarri aldatu da. Ezagutza sortzeko eta partekatzeko. Gauzak, berriak, moldatzeko, izugarri aldatu da. Eta horrek ere, badu oihartzun handi bat, hezkuntzan. Kontsumitzaileaz gain, ekoizlea gara. Naiz eta askotan bide hori esten sustatzen sormena eta hori ez. Hori dela eta, ja, berriki argitartu den kurrikulum berrian, ja, kompetentzia digitala garatu beharra agertzen da esplizituki eta gainera eskatzen da hezkuntza sistema formalari hainbat momentutan irtera profil bat bermatu behar dela ikasleekin. Bueno, nik uste dut aipatzen duten aro pos digitalean gaudela, ja, ez digitala gainditu dugulako, ja, sustraitua dugu, inguruan dugu, barneratu dugu, batzutan ez dugula ikusten. Orduan, hori horrela da, horrek ez du bueltarik izango, eta orain zer gertatzen da? Horrekin batera, esaten genituen argilunak ere badaudela, ez? Horrekin batera, badira, konplexizatu beharreko eta arazo batzuk
oraindik ere hor mai gainean ta gero ta masa kritikoa dagoena, adibidez. Eman zaio bolada bate sekulako garrantzia gailuari soguareari eta ez horrekin zer egiten ari zen horri. Hor agertu dira multinazionalak bere interes ekonomiko ideologikoekin hori dena okupatuz, ordura arte inork etzen beste zerbait antolatu, okupatu eta adoptatuak izan dira eta horrek ere beste arazo batzuk ekartzen ditu mai gainera. Zer gehiago? Bueno, aldaketa klimatikoan gaude eta oraindik ere ez gara zentratu eta hausnartzen hasi digitala dena oso materiala dela, ez? Odeia eteroa den zerbait, WhatsAppa bidaltzen dizut. Ez gara kontziente eta hezkuntza nor, nik uste dut badera lan handia egin beharra. Zenbat gosta egiten den ChatGPT-rekin bilaketa bat egitea energetikoki. Bueno, hor badira mila. Gaur justu ikusi dut txiste bat oso namaztu duenen esaten zuela. Etzaitez dutxatu, astean behin dutxatu zaitez, ChatGPT-ek erantzun deliranteak emateko behar dugu gure hori. Ez? Osea, etzait, aurreztu gura, ze ChatGPT-ek behar dugu. Hori, esaten zuten astenetan ikerketa batek, 10 bilaketa egin ezkero ChatGPT-en litro bat ur kontsumitzen dela hori guztia albidetzeko. Bueno, nik uste dut hor, hezkuntzan baditugula gauza asko hartu du digitalizazioa begirada kritiko sakonik egin gabe, liluratuta, itxututa, eta hor, oraintxe bertan nik uste dut badela hor birkolokatze behar bat. Eta kompetentzia digital horri begirada kritiko bat eman behar hori, ez? Zer gehiago, ongizatea. Ongizatea, esaten dugunean, ongizatea behar matu behar da baita ere digitalean. Edozein personak bizikidetza positibo bat izateko, eta hor, arazo ondiek izaten ari dira. Zer esanik ez, gu, Euskal Herritik, garenak, Euskaraz, bizitzeko digitalean ere baitu beste erronka handi batzuk. Bueno, hezkuntza da, kanpoan edo jendartean dagoen isla bat. Orduan, kanpoan dagoena badago hezkuntzan, eta hor, nik labur bilduz, irauli egin dira, eta hor, bueno, esaten zen ez, likidoan gaude, gaseosoan, eta oraindik ere, jende asko birkukatze prozesuan harrapatu duen ikustiak. Marije, zure kasuan zu dokumentalista zara, zure adibidez nola, bueno, esan duzu zu iritsi zinenerako ja digitalizazioa ja bazela zure lanaren parte, baina behar behar ezagutzen duzu lehenago ere nola egiten ziren gauzak eta nola esango zenuke aldatu dela dena. Nik erraztu jago egin handi baten lana dokumentalistana, ez? Informazio kudeatze bat da nenien, ba, teknologiak asko kudeak eta hori asko zerrezago da, baina egiz edabe bai aldiberien informazio askoz gehiago dagoela. Nik horrezkatze zeben adibide bat emoteko erraste horrek zer ekar nundik datorren edo zelan eldudan. Inguma bera adibide jarritxe, ni lanien hasi nintzeneko 2016 urte badoian ingumako bilketa lan hori, ez? Eta nire esatzen dut, bueno, ba, bihar bauzun joatea EHUko liburutegira lehioara edo danadalakoa joan, eta, bueno, ba, enkataloga zeinua bertan, eta ni heldu nazenetik lanera lehioara behin, joan naz. Dana dau, sarean. Eta ez dauena, alako aldizkari ja, arraroa dana, hau, hori, bihaltzen doztie postaz eta arazorik ez dago. Eta nik nire jesarlekutik danetarako eskuragarritasun edako. Hor, bai niri sentsazioa ematen dozta batzutan, dala, eta nik biltzen ez dutena ez dauelako da. Hau da, sarien daudana, sarien ez dauena existitzen da. Horre neure zalantza gelditzen da, ez? Batzutan, igual badauz, baina ja gaur egun, bueno, justo produzio zientifikoan arloan, ez? Ja, horre, unibertsitateak oso barneratute dako, eta, bueno, igual liburutegietan, eta, ba, bueno, horre liburutegi bateko katalogoan erosketak egiten dabenak, segun eta zein dan, ba, ze oso bereziziria gaurkitu lehik ez, igual beste inoen ez da usunak ez, baina nire arloan propio zentzu horretan erraztu egin jau lana asko, ez? Eta beste aldetik bebai, ba, bueno, erraztu egin jauen aldetik, ba, zaildu bebai, ez? Gukoine,
informazio volumen oso handiek landu behar dugu, normalizazio bat euki behar dugu kontuten, ez, ba, lehene, gure txikien inguma, gure datu basetzue bageukan, eta oin datu base hori ba, mundura zabaldu behar dugu, ez, eta ba, mundura zabaltzeko, ezin jogu edo zelan zabaldu, ez, normalizazio bat behar dugu, normalizazio horretan ba, igual dibertsitatea apurbet galtzen da, be bai, ez, aberastasun hori, igual zelan gorde edo zelan mantendu izango zen erronka bat, ez, zer dakon berezi euskera zein dan argitalpen zientifikoa edo aurreko mendienen jogun argitalpena edo, bueno, hori guztize normalizazio horretan galtzen da, ez da galtzen hor gabiz gu bai inguma, ba, gure saiakerak egin, ez, eta bueno, ba, volumen horrek lantzeko lehen esan dutezena, ba, zailtasun horrek, ba, hor eskatu dozku ikastie, eta, ba, bueno, hor gabiltzez, ez, inguma mundure zabaltzen, euskera mundure zabaltzen, ba, bueno, horrek gure lantzuek. Eta, bueno, gero, bai, badau, informazioaren munduan alde bat, eta, bueno, makek aipatzen da ben guzti horretatik, ez dako gule, ez dugu ikasi mundu honetan ibiltzen. Bai hau, harin jauti behik usten zen, hola, gurutu zen, informazioan munduen argi eukidogu beti egondala alfabetatze informazional horren falta antibet, ez? Eta hon ja, volumen honetan, mogitzen garen volumen honetan ja, ba, guztiz nabarmena da. Jentik ez daki informazioa erreala dan, ze iturri izeleke diesan beharrezko esparkatu eraginkorragoak edo errealagoak edo nondik. Horretan ez dakigu ezer eta ez da barrize, liburutegietan asko ikusten zan hori lehen. Era digitala baino harina, bez? Torten zan jente liburutegietan jakin barik, ez liburu mota edo, bueno, gaur egun produzio zientifikoa esaten danean, edo zein lagun ebre kuadrillako bateri edo, produzio, zer da hori, ez? Bardi jarraitzen dugu, eta hori nabarmena bada, agerikoa bada. Ez dakit kontura zintzareten, aipatu dituzue gauza dezente, bakoitzak bere ikuspuntutek, baina bat egiten dutenak, ez? Eta formazio behar hori adibidez, dion ekarpenetan atera da. Seguruenik, gainera, Marizek esan duzun hori, ikasi behar dugula pixka bat informazio horretatik zer den esanguratsua eta zer ez, hezkuntzan erabat da, igual ikaslei transmititu behar diegun zerbait, baina baita ere irakasleek ikasi behar duten zerbait. Hitz egiten dugu digitalizazioaz ezi beharraz, baina irakasle askok igual ez daukat, formazio hori aurretik. Bueno. Xabi, zure gana etorrita, zuk duela gutxi berrian idatzi duzu irakurtzearen inguruko zutabetxo bat, e-irakurri, edo ez, irakurketa digital edo elektroniko hoiei erreferentzia ginez, eta horra ipatzen zenuen pixka bat ea zeri deitzen diogun gaur egun irakurtzea, zeri ez diogun deitzen, zer irakurtzen dugun gaur egun edo nola irakurtzen dugun. Kontatu nahi duzu pixka bat horretaz. Bai, eta jo, egia esan oso ondo datorkit makek eta marejek aipatu dutena, ze, bueno, oso argi geratzen da, ze aldaketa azeleratuak izan ditugun, ez da? Eta zelan berehala bizi dugun gure bizi mundu hauek, ja ez dira gure gurasoenak, ez da? Edo gure egiketan bonbarenak, ez da? Eta niri asko interesatzen zait, hitzen eta praktika sozialen arteko harreman horri erreparatzea, ez? Hitzak, batzutan, erabiltzen ditugu hitzak gauza bera izango balira bezala, baina karo hitzen esanaiak aldatzen doaz, ez da. Eta batzutan ez dakigu aldatu diren ere. Claro, nik imaginatzen dut, tipo mobileko imprenta asmatu ostean, irakurtzeaz esaten zena ere aldatu zela, lehen eskuse idazten zirenetik, eta batean prentsa mekaniko batek imprimatzera gauzak, hor aldaketa batzuk egongo ziren, ez da, eta irakurlearen inguruan eta irakurtzearen inguruan aldatuko ziren gauzak. Claro, gaur egun, 2003 batean irakurtza esaten dugunean zer ari gara esaten, ez da? Ari gara masa vegetal fin baten gainean tinta vegetales egindako zeinu idatzien irakurketaz, hori bakarrik, enkuadernatutako horrean dezegindako ojetu zehatz batzuetaz, pantailetaz, pantaila horizontala, edo vertikala. Norberak bakar dadean irakurtzen dituen azalera hori ez, elkarrekin begiratzen dituguna azalera ez,
Claro, ni gertatzen zen da, oso interesgarria da, o sea, ez da kritika bat per se, eh? Baizik eta oso interesgarri iruditzen zaitu humanitate digitalean ikuspegitik da, esaten dugunen aldi berean, egun gazteek ez dutela irakurtzen, eta nire inguruan norendik entzuten den esaldi bata. Eta aldi berean gazteak mobilarekin engantzatuta daudela eta denbora asko pasatzen dutela, helduok egingo ez bagenu bezala, ez da? Baina zer, aldi bereko bi esaldi hauek nola konpaginatzen ditugu. Osea, mobilarekin daude denbora asko, baina ez dute irakurtzen, eta geratzen gara lasai, ez da? Jode, igual, mobilaren aurrean ez badute irakurtzen, orduan zer egiten ari dira, scrolling egiten ari dira, ikusentzunezkoak ez ditugu irakurtzen, komikia zer da, erdi literatura, erdi... Osea, galdera horiek azaleratzen dira, uste dut McLuhan zela esaten zuena, karo, teknologia eta teknologia horrekin notutako mundua, perceptible, ikusgarria egiten zaigula, behin aldatu denean, ez da? Behin desagertu denean telebista, hitz egin dezakegu telebistari buruz, ez da? Eta nik uste dut zentzu horretan, galdera badela humanitate digitalen esparrukoa, ez? Zer da irakurtza, zer da irakurketa, zer da irakurketa hori, dela aldi berean galdetzea nola ulertu museoa, nola ulertu eskola, nola ulertu ba beste zenbait gauza, ez? Eta nik uste bi alde dituta, karo, nire bak izue, etengabe lagona bi norantzako logika horrekin bizkagatu sesionatuta, ez da? Baina bat oso argi ikusten dugu teknologia gure mundua aldatu duela, baina ez dakiten jarri ikusten dugun guke teknologia ematen dizkegun esan nahiek eta guke teknologia egiten dugun ublerkerak ere munduari forma ematen diola, ez da? Orduan, bo, nik uste dut oso momentu interesantea gaudela, galdera pila bat egiteko, ez da? Eta eskola eta dokumental gintzailu etzen zetik, bi instituzio, ba, kriston, sakudira jaso dituztenak. Ez? Azken urteotan. Bai, Nikor, dola egun batzuk, errepasatzen EduPunk manifestoa dela 2010-ekoa, eta ikusten duzu, ze vigente dauen. Osea, itez hitz hartu dezakezu, ez? Nola esaten duen, hartu arauak, hautsi, sortu, irakurri multilinealki, ez zuzenean, joan etorrian, hautsi paretak, lau paretak, esaten zuen, ez klasean gertatzen dena, mundua klasean, egotea da. Azkenean hori da ez, eta ireki burua errealidade horiei konparatzen hasi gabe edo nostalgia horrekin, ez? Mundu aldatu da, orai abiadura bizian, horregatik ja ez da solido likido gazizu, ja ez dakit noraino iritsiko garen, beste momentu batzuetan izan dira beste irautza batzuk, eta gero polita da, polita, niretako polita da, polimaten figura hori, ez, gauza asko dakizkiena ezagutza edo jakintza iturrietatik asko pizkundetik, ez, datorren hori, gero eta gehiago entzuten da, digitalari lotuta, batez ere aldarikatzeko hori, ez, behar ditugula, ertz askotatik begiratzen dakitenak prestatu. Bizitzan horrek emango dielako beste begirada bat eta bidea egiteko beste modu bat, ez, orduan, berriz ere, humanitate digital konzeptu horri joan etorrian egiten duen elkarrizketa, eta polimaten inguruan aldarrikatzen ari diren prestakuntza ereduak etorkizunerako inork ezagutzen ez duen profilak prestatzeko zer eskatuko da mediko gizutetara abiadura honetan, ez? Bueno, ba, berriz ere polimata figuri hori aldarrikatzen dutenak disiplinatik haratago gauzak zeharka lotuz, begiratuz, ez? Berriz ere gaude joan eta horri zubi eraikitze horren beharrean. Eta hor, bueno, lehen esaten nuenean, akademiari gostatzen ari zaio zenbait ate irekitzea uste durako galtzen duela. Baina, Xabik esaten zuena, ez? Komiki bat irakurtzea da. Eta hor, bada, informazio eduki eta hortik tira egiteko asko. Meme batekin ere, atera itzakizu. Eta gure gazteek, badituzte irakurtzeko gauzak, ekoizteko, solas egiteko beste modu batzuk. Bueno, hor ikusiko da, ja... ze malgutasunekin biltzen dugun hori, taldi berean laguntzen digun bidea egiten bide begirada aberats batekin, ez? Hor dago nik uste dut orain txeberian erronka eta denak biltzeko behar hori. Ez da erronka makala. Ba, hain zuzen ere erronkak aipatu dituzu, urrengo bloketxoa zentratu nahi nuke, hainbatetan aipatu dugu digitalizazioak aukerak ematen dituela, erronkak ere badakartzala, lehen makek irabaziak eta galerak edo argi ilunak edo aipatu dituzu, azken batean gauza bera buruz ari gara. Make zuzeuk, lehen hezkuntza egual modu orokorragoan, hezkidetzara ekarrita etorrita zehazki, ze irabazi eta ze argi ilun ikusten dizkiozu gaiari.
Bai, ni kontestuan, ez, hasi nintzen filologia klasikotik hezkuntzara iritsi, ez izale bide hori egiten hasi, eta lehenbiziko institutuan, izan nuen sekulako sortea, han topatu nituelako ezkidetzan ari ziren irakasle batzuk. Pentsa, ni filologia klasikoa hori baino tradizionala horik, ez? Eta ikusten nuen, beraien irakurtzeko begira da hori, ez? Beta horreko moreak esaten diren hori, ze irakurketa desberdina ematen zioten, eta bueno, ni hor berehala konektatu, ulertu nituen ere bizitzako gauza asko, ulertu nuen etzela askotan norberaren bidea dela estrukturalki badirela hor marko batzuk oso zurruna behartzen gaituztena bizi nola baiteko bideratu horiek hartzen. Eta esan nuen, bueno, ba, hezkuntzan orai ulertzen dut hobeto zein den ere lana, nire disiplina edukien bitartez, persona askiak libreagoa garatzen lagundu, ez? Bidea ide izan. Bueno, pixka bat horrekukatu. Gero kontura nahi gabe torri zen digitala guztia, orain nago mentore digitala, hor dan izan da prozesu horretan, eta hor kokatzen da nire begirada eta edo nire interes gunea. Ez da bakarra, baina hori izan daiteke tortik itzen ingo dut. Bueno, ezkidetza. Ezkidetzak egiten duena da, feminismoen ekarpenak hezkuntzari begira jarri. Ekartzen ditu ekarpen horiek eta hezkuntza ere muxoko guztietan jartzen du fokoa. Eta aztertzen du, ja, sexu generoa da, emakume izateagatik edo gizon izateagatik edo etiketa beste batzuk izateagatik, ja horre baldintzatzen duen edo ez persona baten garapena mugatuz eta gainera asimetriak eta dominazio eta sumisio patroiak sortuz. Eta egiten duena da proposamena hori gainditzeko. Bueno, ba, ziber edo digital horrekin gauza bera, gure bizi eremua edatu da, bikoiztu da, nahi baduzu, pandemiarekin ja zerreztu, hori geroztik zerreztu egiten digitalean, ez? Igual gazteagoa direnek hasieratik dena, baino lehenago guk baldin bagenituen hain garbi etzeuden loturo batzu, ze edo punkak ere esaten zuen pikutara joan dadila virtual, real hori lotura hori, ez? Argi dago, hautsi dituela muga guztiak. Orduan, bueno, hor gaude. Eta digitala eta aurrez aurrekoa eraba lotuta daude. Hor, bada, joera bat demonizatzeko digitala edo teknologia. Eta, bueno, lehenbiziko mezua da, ez, teknologia hori da, norbait diseinatu, egia da, eta helburu batzuekin, baina gero da, erabilera eta ze ideologia edo ze balio ditugun horren atzean. Adibidez, gaur pilpilean dagoen gaia da, Extremaduran gertatu den hori, ez, nola neska gazte horiek hartu dituzten argazkiak, eta adimen artifizial plataforma batekin, biduzerik eta viralizatu diren. Bueno, alde bat egitea, nork diseinatu den hori, ze irizpiderekin, eta gero nork erabili duen, eta zerratik erabili duen helburu horrekin, ez? Bueno, ba, ziberezkidetzak egiten duena da hori, foko aiarri bazter guzietan, detektatu non dauden bazterkeri eta indarkeria horiek, salatu, eta horretaz gain, saiatu aurre hartzen gehiago gertatu ez daitezen. Bueno, ziberezkidetzan, talde feministak egon dira hasiera-hasiera-hasit, orduan feminismoak ugaria dira, askotarikoak, eta aktivismo soziala da, kasu honetan hezkuntzare begira niri gehien interesatzen zaizkidanak, ez dira bakarra, baina horiek, ez? Eta hortik, digitalean, esaten genuen agentzia kolektibo horren izenean, esparru privilegiatua da narratiba berriak ere sortzeko. Orduan, daudenak salatu eta behar dena geldiarazi, baina baita ere oso leku aproposa da kontranarratibo horiek sortzeko. Orduan, helburua da sarean sortzea eta izateko, egoteko, ikasteko, maitatzeko, hitz egiteko modu parekideak, inklusiboak, ez baztertzaileak, inklusibo horietan, esan dugu, jasangarriak ere bai, libreak, ez pribatiboak, gure kasuan euskeraz ere bai, ez? Ezkidetzak hori guztia egingo zen. Pedagogia feminista, sarera, digitala den horren baitan jarri. Eta ez bakarrik erabiltzailea bezala, baita ere garatzaile, diseinatzailea bezala. Eta hor badira erronka handiak. Erronka handiak, emakume garaturiko ezagutza eta jakintza, sarean ere topatzeko, emakumeen biografiek topatzeko, erreferenteak hor biltzeko. Emakumeek parte hartzeko teknologiaren diseinuan. Emakumeen hitza eskuratzeko eta agertzeaz gain partaidetza horretan ahotsa emateko. Bueno, pixka bat hori guztia izango zen eta gero noski indarkeria guztiak salatu eta hor ziberautodefentsa feminista ere sustatzeko, ez?
Pixka bat labur bilduz, hori guztia izango zen. Gauza asko, laburpen txiki batean sartzeko. Bai, lehen, kontranarratiba dena esan duzunean, etorri zailen Txabik aipatu duzun horrekin, ez? Lotura, guk ere ematen diogula forma munduari, eta bat datorra zenean. Gero joan gara horra, bitartean, Marije, zuk dokumentazioaren alorrean, lehen aipatu duzu, adibidez, bi adibide konkretu xamar izan daitezkela, ba, euskaraz sortu izan den, ez, eduki zaharra eta digitalera ekartzea, beste bat izan daiteke gaur egun sortzen den masa guzti horri forma ematea, modu egituratu batean gordetzea, eta bar. Bi horietatik, zein da zure ustez erronka handiagoa, edo hori baino erronka handiagorik ez dakit topatzen duzun, edo ze aukera ikusten dituzun horietan? Ba, nik horretan, berez gordetien inguruen dokumentalistan edo bueno, artxibistak eta beti eukidogun kaldera nagusi ez, zer gordeko dozu? Ez? Zer gordeko dozu, zetarako, zeinek erabiliko dau, noiz, zein da honek eukilek dauen balioa, ez? Eta hori izen da, hori da galdera, eta bueno, ba, dokumentalista, bueno, artxibariak, ba, ez azken aurreko mendean, bizik eta aspalditik gordeten dabe materiala, ez? Eta, bueno, ba, artxiboko planteamentuek ikusten badie, ba, bueno, pentsaute, igual bai azkeneko mendien, oinartien heldu dakune, ez, ba, horreri balizo bat emon. Bai, nik honetan, eta hori digitalizazioan barruen, eta humanitate digitalako gradu ondokoan ikusi genduzan zenbait gauzetan, eta oso momentu ba, interesgarria da, niri aspalditik, eta badau kuriositate, ba, bueno, anekdotatxu bet, ba, oindala urte asko, eta bost urte edo olako hitzaldi baten Pompeiari buruz hitz egiten eusein, eta Pompeiako grafitoari buruz. Eta grafito arek garai hartako gizartiri buruz esan da bena oso interesgarri da, ez? Eta beste ikuspegi oso zabal bat emoten da, ez? Orduen nik oin, dauen informazio masa hau gordeteko gaitasunik eukiko dugun edo ez, edo horretatik zer gordeko dan, eta hori ez dut gogoratzen, humanitate digitaletan zelan zan, alako esplatigrafia digital bat, edo ez dut ondo gogoratzen, baina asko guztatzen jaten kontzeptu ez, hor geldituko da informazio digitala, baitzen galdute, da mendik iruren bosten urtetara, zer aurkituko da, ez? Forokotxez. Gure konversazioa behar bada, doloko, bai, euskalo. Ez, edo, joe, argiako ordenagailu beto baten badauen, ba, bueno, ondo, ez, baina, zer geldituko da eta zer irudi egongo da. Ez, horre dauen informazio guzti hori, hori, zer gordeko dan, hori, edo, zer geldituko dan, ni pentsate hot gehiago izango dala, zer geldituko dan, ez gara gai, benetan gordetzeko, nahi duguna ondo erabakitzen, pentsatzen dut. Balena Txabik esan dauen agaitxik, ez? Gertatu ostera arte, ba, telebista desagertu artean ezin izango gorri buruz, hitz egin, ba, antzekoa da, ez? Zer digitalizatu eta hori guztia, ba, ba, bueno, nik uste dut, gabizela, digitalizaten untxe bier dugun, edo gure identidade bati erantzuten dut zon, materiala digitalizatzen dugu, lez? Bueno, horbete hori da esaten duena. Halako, elkarrizketa bitan batean komentatzen genuen, ez? Kontraesan horien artean, kapaz galdela, duela ez dakitzen bat mil urteko papiro bat hor mantentzeko eta dekodifikatzeko, eta igual horrei dela, 20 urteko material digitalizatu bat, ez dugun ez estrategia bat egin, sortu, zaindu, adostu, gelditzen garela hor blokeatuak, ez? Hori dekodifikatzen zuena galdu da, inorkeztu, ezin da sartu, ez telakoz libre, eta bat, ze kontraesan handietan, bizigaren,
Eta hor ere, ba, bueno, ez, komentatzen genuen, nire bai, justu guk egin genuenean, hor izan zen Euskal Herriko Manifestu Digitala, argitaratu zen momentua, humanitate digitalak, eta horren barnean, atal bat da humanitate digitalena, hor zegoen txabi, hor, mugitzen hori. Eta hor aipatzen zen ez, hori Euskal Herritik sortu, pentsatu, egiten badugu kolektiboan, bueno, bide interesgarriak ere irekitzen direla. Eta nik uste dut guk ere herri bezala edo gai honetan inplikatuta bezala hori dugula pendiente. Orai arte, ari garela erreakzionatzen datorren tsunami honen aurrean, eta igual badela momentua aurre hartzeko eta pentsatzeko, ez? Mari Jesuk esaten zuena, pentsatu, zerbait, zerrez, nola, non, ze irizpide, eta denak batera, ez? Zerbait definitzeko horrekin, adimen artifizialarekin, digitalak ukitzen duen guztiarekin. Dena, bizitza oso, ez? Gabi, eta bloke honi pixate amaiera emateko, lehen aipatu dugun, ozea, munduari forma emate horrekin eta lotuta. Ze esango zenuke, ze puntutaraino ari garen aukerak baliatzen, digitalizazioak ematen dizkigun aukera horiek baliatzen, edo ze puntutaraino ari garen du beste batzuek sortzen dituzten teknologia horien ezaugarrietara eta eskakizunetara makurtzen? Bai, nik, bueno, lehenko tobein, eskerrik asko bioi, mak eta manejese, ba, fascinante izan da, komentatu duzen pila bate, ongonetzen hemen luze, honetaz berbetan. Ez, nik, bai uste dut importantea dela, probat hori, ez, eza, baliatzen ari gara aukerak, noren helburuetarako eta sepuntutara nio, nik uste dut importantea dela, batetik, determinismo teknologikoari musin egitea, oza, teknologiak ez du determinatzen, zer erabiliko dugun, inoiz, historia osoan, inork ez du determinatu, berdin da ze botere izan duten, errege emperadore, faraoi edo Elon Muskek ez dute inoiz lortu, eta ez dut uste dut lortuko dutenik. Baina, nik bai uste dut, oroar, nahiko, zagutzen duzu, nahiko baikorra naizen arren, puntu honekiko nahiko eskor nagoela aspaldion. Uste dut, bi gauza, bi gol handi sartu dizkigutela. Bata da kutxa beltzaren paradigma, uste dut, oitu gaituztela gero eta kutxa hermetikoagoak, opakoagoak, magiarantza mugitzen diren kutxak saltzea lortu dute, eta inposatu zaizkigu paradigma horiek ba, teknologiaren produkzio bideak dituzten eskutik, ez? Osa, barruan zer gertatzen den ez dakigun kutxa beltzak ditugu, gero eta gehiago. Kotxea, mobila, domotika dena delako, baina misterioa, ez da? Eraman osorik, ez ezazu zabaldu, garantia portuko duzu, ez ezazu lertu, zailegia da. Hori batetik, ez da, kutxa beltzak multiplikatu zaizkigula, eta hori ez da norbaiten erabakiz eginda. Eta bestetik, lilura teknologikoa, baina zentzuriko karrenean. Osa, ez da izan lilura teknologiko bat teknologia, giza teknologia ulermen eta harridura eraikitzaile batetarako eta kritiko batetarako, ez. Lilura bat hori magiarekin lotuta, ez da. Adimen artifizial direlakoen gainean, 2023an ikusi ditugun diskurtsoak, joan, iruditu zaizkit oso esanguratsuak eta oso sintomatikoak, osa, den aldatuko du, ezin zara, tonto izango zara ez bazara puntatzen, hau da torkizuna, dena disrupzioa erautza, baina inork ez dizut azalduko zena funtzionatzen duen, eta ingo dizkizu telako prestidigitazio ariketa batzuk liura duta geratu zaitezen, baina liura, ez da, idiotizante bat, ez? Osa ez liura bat, oh, nahi dut zabaldu, eta nahi dut ikusi, eta nahi dut aldatu, ez. Zuk erosi, erabili, eta ez galdetu zena funtzionatzen duen. Eta zentzu horretan hori, Gramsciar jarrita edo, ba, teknologia digitalekiko dugun harremanetan, nik planteatuko nuke, inteligentziaren pesimismo bat beharrezkoa dela, osa, ze gol pila bat hartu dizkigute, ez zirenak beharrezkoak, ez defendatu genezaken beste modu batetara gure porteria. Baina beste lebatetik borondatearen optimismoa ere bai, uste dut aukera ditugula oso asko planteatzeko. Horan, pesimismoaren aldetik nik uste dut tragedia pila bat ditugula, Google eta Microsoft adibidez nola sartu zaizkigun eskoletan, ikastoletan, gaur egun hedabide publikoak nola dauden Twitter x.comen horrela delako, eta horrela izan behar delako, denok gaude mobilak aldean jakin gabe zer dugu instalatuta, zer egiten ari den nor gure datuekin, egoera ona ez da, egoera ona ez da, gainera ez norbanako mailan, ez dakite, estatu egituretan, ez gutxi gara bera, estruktura demokratiko minimo batean, ez da. Baina, determinismo teknologikoan ez duk sinesten, ez fededuna ez naizelako, uste dut ez dago larrazorik determinismo teknologikoan erortzeko, eta uste dut humanitate digitalek zabaltzen dizkigutela kriston
Makek eta Barijek oso ondo azaldu duten bezala, kriston lan eta garapen lerroak, borroka lerroak, kaleak eta sareak gureak direla, eta aukera da eta beharra daukagula teknologiarekin daukaguna harremana oso serio berpentsatzeko. Eta izketan jarraitu dezakegu oso luze, baina hola, bost minutuan, Make, Marije, zerbait gehitu nahi duzue, azkeneko puntuari heldu aurretik? Bai, hori dela bidea, ez, hezkuntzan garbi dago. Mai gainean jarri behar dira ikasendako, oihartzun kamerak nola funtzionatzen duten, algoritmoek nola sortzen duten inguru itxi hori, ze beraik jasotzen badute eta iristen badute, uste dute hori dela araua eta hori dela normala. Hor dago pornografia ere bai, adibidez. Esan, hori dena mai gainean jarri behar dugu, eta horri buruz hitz egin, eta agerian utzi eta gero tresnak eman jendeari eta horrein, hau nahi duzu, zure bizitzarako zer. Ez, pixka bat desaktibatu hortik lilura edo itxukeri hori, ez. Orduan bidea garbi hortik dela. Eta momentu batean, hola, hau bezaleko simplea, esan, 3 metro haratago duzun bati WhatsApp bidali berrean, oso konprometitu bat bazaude aldaketa klimatikoarekin joan eta saiozu, ze aurreztuko duzu energia, ez? Holako gauzak mai gainean ikasleak oso aktivista dira, baina hori informazio hori ez da iristen, orduan, hori da gure erronka, ez? Nola helarazi begirada kritiko hori beraien bestelako erreakzio batzuk izateko kapitalismo eskopiko honetan edo zelatatze kapitalismo datu edo ingurune itxioetan, txarik aipatzen zituen horietan nahi gehitunean hor baitut hor eduki. Marije, besterik, nintzeko? Ez, nik kaja beltzan irudi hori, ez, oso, oso potentea da. Eta egize da, guk webutik eta inguman eta bueno, guk hor lan egiten dugu beti eta beti ez lan da, josu sastutez jat. Software librea barruen, ez? Guretzako oso garrantzitsua da, oinarrizkoa da, teknologia hori garatzen badugu, gure esfortzu jarriko badugu teknologia horri garatzen, izan mirda, danontzako onuragarri zen deizien, eta danontzako baliagarri zen, eta edozeinek eskura uki deizien, ez? Eta hori oinarrizkoa da, gure lanien, ez? Da gero, zoaz eskolara eta ba, Google dako zu horre lanetan sartunde eta bezin jozu eskue sartu, ezin jozu SBN, Gmailara biltzen dabe, Drivea, ez zu. Da guk egiten zetan gabiltza, ez? Hor bultzatzen horret hori, ez? Eta hori kutsa beltzan irudi hori oso, oso potentea da eta erakutzen behar da. Ez dala onuragarri, ez? Bueno, ba, ja, bukatze aldera, ja, ordu bete laizzer beteko dugu, propagandarako tarte bat. bueno, UEU kantolatzen du, humanitate digitalen inguruko graduondoko bat. Bai, lehenengo edizio egin genuen, aurten bigarrena bueno, eskaini nahi genuke. Eta, Xabi, zu batzorde akademikoan zauden aldetik, ez dakit, hemen entzuten ari den baten bat interesatuta baldin badago, pentsatzen ari bada izena eman ala ez, ze esango zeniok, ze eskaintzen dugu? A ber, nik uste dut, esan dezakedan importantena dela, lehenengo promozioan irakasle bezala izugarri gozatu nuela, ikasleekin eta haien ekarpenekin. Gainak kasualki, ikasle bikain bi, bertan gaude gurekin. Izan zen benetako esperientzia bat, ikuspegi elkartruke bat, eta nik uste dut irakasleok sarritan gure lana gehiago izan zela provokatzaile edo agitatzailearena, gehiago dakienaren figurarena baino, ez? Eta, amen, hori merito guztia ikasleena da, baina oso ondo funtzionatu zuen eta goza da bat izan zen. Horra, nik uste dut zentzu horretan, gradu ondoko bezala, humanitate digitalak aukera berriak, iruditzen zait dela Euskal Herritik eta euskeraz, teknologia digital eta humanitate deitzen ditugun jakintza esparru horien arteko intersekzio anitz askotariko horiek hobeto ezagutu, elkarrekin hobeto ezagutu, problematizatu, zalantzan jarri, eta elkarrekin eztabaidatzeko gune seguro eta eroso bat. Eta hori zen apur bat planteatu zena, eta nik uste dut nire irakaslea perspektibatik, ni desde luego esperientziari izan duen. Gero, klaustroaren aldetik, eukin genuen bere espezialitatea oso ondo ezagutzen duen jendea, guztiak izan ziren bikainak, baina ipatzearen Usoin Urrieta, Raquel Gamito, Jennifer Itzazi, Olatz Pérez de Biñaspre, ba oso jente ona.
Eta zentzu horretan, disiplin arteko osnarketa eta ekintzarako, ba, nik uste dut, eskaini zizkiela ikaslei, ba, bere lekua topatu edo bestela sortzeko, ba, ba aukerak ez. Hora, nik zentzu horretan, inorre zalantzan baldin badago, nik animatuko nuke, uste dut dela maila oso atuko garadu ondoko bat, zentzurik onenean, ez dut uste zentzu elitista batean, edo zentzu baztertzaile batean denik. Aldi berean, eskaintzen dituenak hausi garaikideei, gaur gureak diren problemei, heltzeko helduleku eta tresnapila bat, eta aldi berean ikasleari eskatzen eta eskaintzen diola proposamen originalak egiteko marko eraikitzaile bat. Orduan nik uste dute oso ideia ona izan zela eta oso ondo irten zela eta espero dut aurten ere irtetzea. Ea bai, bat natuzan duzun guztiarekin. Horren, irakaslearen ikuspegitik itzen du Txabik, ez dakit Make Marija zuek biok izan zarete ikasle, ze esango zenuketen gradun dokoaz. Bueno, ni di gogorren jaten hasikera baten, ze lana izen zan, eta bueno, bai oso oso interesgarri zen jaten. Di barrio bedinot, ez nato romanitateen mundutik, gure arloa egize da, nahiko itxize da, dokumentalista, hori gure papeletan, gure ordenagailu, gure informazio kudeak, eta orduan, hori, antropologia, hizkuntzalaritza, pedagogia, hainbat gaiz itzein zan eta landu zan eta perspektiba desberdinek ikuspegi barrizen, niretzako zentzu askotan barrizek zienak, ez? Eta oso interesgarri zen izan. Ez da, itxuko gorra, bai, baina oso interesgarri zen eta oso bizize. Niri asko merezi izan duztan. Eta, bueno, lana azkenia, neure arlora hueltatu nintzen, ez? Eta, bueno, ikasi soziologia gazakurtxu behar lotu neban, eta horre neure lana, bai berez, bestela, gero, ikaskideek egin esan lanak eta orkestu zienak, eta iruditu jatezan oso aberazgarrizek, oso, oso interesgarrizek. Asko disfrutatu. Nik ere bai, Marije, disfrutan honen ikaragarri gainera. Bai, ados horrekin, niretako izan zen opari bat. Irakasen aldetik, bakotxa bere begiradatik ematen ziguna, eta eraman gintu zuen, humanitate digitalera, etengabean joan etorrian, ez? Igual gehiago hasi humanitate hizkuntza hortik, nik izugarri disfrutatu nuen, adibidez, aztatu genituenean, ez? Garrantzia duten hizkuntzei begira digitalean, presentzia, erabilera, hiztun aktiboak izatea. Batez ere, euskararen kasuan hizkuntza gutxitua den neurrian, goraldi digitalera iristeko zer behar zen, ez bakarrik horregon eta parte hartu, aktibo egon, bestela, bueno, kompetentzia galera, prestizia, hor disfrutatu nuen, hainbat gako, ematen zizkidalako, nire eguneroko horre begira, ez? Eta bukaeran izan genuen Python eta horren inguruko hori izan zen erronka baneretako adibidez. Hori zen, nik inoiz bereziki jorratu ez nuen zerbait, eta egin nuen bidea, hasieran eta esan nuen, bueno, laguntzarekin eta bidean jarritako horiekin, ederki, esan dut, oso ondo pentsatua dago, oso, eta begirada zabala ematen dizu. Aldi berean, manifestan duzuna ikaskideak, oso anitzak ere bai, eta, bueno, nire kasuan hezkuntzakoak, beti biltzen gara hezkuntzakoekin harremanetan, ez? Eta, derrepente, gehienak etziren hezkuntzakoak, eta denak gai edo ardaz beraren inguruan mugitzen, hori oso aberrasgarria izan da, ez? Eta euskaraz izatea, opari eta lujo bat. Eta aukera izatea malgutasunez, Txabi izan duzunez, gure interesguneetan sakontzeko lekua bada seguro eta ez bestela egiten dute lekua hortik aurrera egiteko. Nire kasuan, ezikaten azken proiektua utzinen puntuan, orduan amaia roiarekin egin nuen, eta hartu nuen, eta izan nuen, Raquel Gamito hor, zer gehiago, hortik aurrera egiteko, ez? Lehenbizikoan egin nuen kompetente digitalak izateko bidean, eta horre egin nuen, bale, zer ematen diozkiditza kompetentzia digital horri. Hori ere, lujo bat, nire eta orduan disfrutatu dut izugarri, eta uste dut, aukera asko ematen dituela, norberaren interesguneak garatzeko beti ere humanitate digital horretan kokatuta, seguro badela non eta ikuspegi poliedriko hori garatzeko, ez? Orduan, mila esker, egindako lan guztiagatik, norbait egiteko zalantzatan baldin badago animatu eta merezi du. Eta oso proiektu interesgarria, erakargarria eta aberatsa da. Bueno, entzun duzu, eh? Apuntatu dain.
Bueno, ba, eskerrik asko, hiruroi, ez dakit, txata hor duzu, ez dakit, etxetik entzuten ari den batematek zerbait ekarpenen batean nahi duen. Bestela, bueno, besterik gabe, esan edut, plazer utxa izan dela, zuekin hitz egitea, benetan, ordu bete oso oso motz, gelditu zait, nire behintzat, oso, ez dakit, bai, oso bizi joan zaitana, jarraituko nuke beste bi orduz, baina, bueno, saiatzen gara ordu betean, ordu betera ekartzen dena, behintzat, hori, beraz, beste batean kafe baten bueltan, igual, jarraituko dugu. Nahi duzu, nire, plazer handi bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta suerte eta ánimo aurrera. Bai, hori da. Venga, agur. Gerarte.